Bueno, Dani, zurekin elkartu naizela. Bai. Madrilen jaioa zara zu? Bai. Eta Iruñan bizi zara? Bai. Pixka bat kontatu beharko diguzu histori guzti hori, ze Madrilen ze adin arte, nera bezaro guztia han? Bai, ni Madrilen jaio nintzen, Madrilen ezitu nintzen, eskolara joan nintzen, unibertsitatera joan nintzen, zean lehenbiziko lanak izan nituen Madrilen, 26 urte bete arte. 26 urte Osea, pues, bete arte. karrera filologia erdia bukatu gabe utzi, gero magisteritza bukatu, eta gero lanean hasi, irakasle modu honetan. Eta, bueno, bakizuela nola jendeak esaten duen, pues, ikusi nuen aldaketa behar nuela, edo ez dakit zer, edo lana usteko, edo dena delakoa. Nik inoiz ez ditut ulertu olako historiak, beti iruditu zaizkit, nola esan, pues, esakeriak. Baina, hola egun bateko kontua etzen izan, prozesu luze baten ondoria baizik, baina bai, egun batean altxatu nintzen eta pentsatu nuen, hemen Madrilen, ez gaude ongi. Baina Madril... Madrilen nire jaioterria da, eta gero eta aprezioa handiagoa diot, orain urrun nagoela, orain apreziatzen dut ematen zuena, eta niri ematen zidana, eta hor dagoen gauza pilo bat, eta, ez dakit. Hurbilen dituzun gauza batzuk dire, gero apreziatzen ez dituzunak, ez? Batzutan edo, ez dakit zate dizute, gaitu hemen, ze Iruñeko plaza polita, hola, zera, ze natura, hola, eraikin handiri gabe, eta igual hemengo batek esanen du. Pues ez dakit, hijo mío, pues... Askok esaten dute Madrilera joan eta bertan mundu bat irikitzen zaiela. Hori da, zu bertan jaio eta... Niri gertatu zitzaidan aldrebez. Eta hori beti ulertu dut, baina hori gertatu zitzaidan aldrebez. Nik apreziatzen, nik ez nuen hiri hori apreziatzen. Sentitzen nintzen zerratua, kutsatua, Madril hiri zikina, estresantea da, ez da? Bai, dudik gabe, baina hori Madrid jarraitzen du izaten. Baina orain bizitan joaten zarenean edo oporretan joaten zarenean beste sentimentu bat sortzen da. Gozatu ere, bai? Bai. Orain joaten zarenean? Bai. Ez dakit, iritsi zen momentu bat esan nuela, ¿qué pinto yo aquí? Ja. Eta lanean ari nintzen, irakasle bezala, eta zagitzeta, baina pentsatu nuen, eta jazta, kontzertado batean hartu ninduten, sorpresa, lehen promozioko lehenbiziko zer irakasle bezala kontatatu zuten lehenbizikoa, esan ez... Kokito bat, ez, Dani? Ez nire promozioneko lehenbizikoa izan nintzela, baizik eta kontratatua izateko aukera izan zuela. Mojak esan zean, había una pila así, cogimos el tuyo. Ya está, el último que has llegado. Ulertzen, eta izan zen, en plan de, ya está, tío, ya lana daukazu, irakasle bezala, eta baten esan nuen, ya está. Ez, oraindik urte asko falta dezit, eta ez dut hemen egon, nahi? Pentsatu nuen, ja? Kontzertado batera joan, eta gizea, lokairo hartu, neskarekin, eta horrela. Eta batean, ez dakit, eta beti esatu gauza, bera, nik hemengo lagunak nituen, ere Madrilgo kuadrillako batek bazeukan familia oso Lizarraldean, lehengusinak eta Donostin, Hernanin, ikasten... Zu ja Euskal Herria ezagutzen zenuen, bazenekien... Bai, guk eman genuen gure nerabezaroaren bolada haundi bat, ona etortzen Tolosan guinauteriak, Hernaniko jaiak... Ezagutu zenuen? Claro, Euskal Herria, ongi. Hemengo jendeak ez du sinisten, baina ni Madrilgo euskaltzalea nintzen. Nintzen euskalduna, baina Madrilgo euskaltzalea nintzen. Bazenekien gainera hemen hizkuntza bat bazeola... Bai. Kontrolatzen zenuen zerbait? Politikan, zenbaki batzuk, edo kuriositatea handia izan nuen beti. Euskerak piztu zidan beti gizun kuriositatea. Eta gainera nik identifikatzen duen hori beti esaten dut, zergatik nahi zain euskalduna edo zergatik izan nintzen hain zuzena, ona etorri, Iruña batean eta esan euskera ikasiko dut. Ezken nik identifikatzen nuen Euskal Herria euskerarekin, erabat. Nire lagunak etzekien, Donostin ikasten zuena Lizarrakoa zen, eta horrek etzekien euskeraz, baina gero Donostiko unibertsitatekoa bera izan ezik mundu guztia euskalduna zen. Lezokoa, Hernanikoa, Zaginongoa, Donostikoa, orduan, hango bazkarietara, etortzen ginela, Madridetik Donostira, dakizen bat bidai, baina dozena batzuk ateratzen ziren. Aipatu duzu, Madridetik Donostira. Baina Iruñara etorri zara zu? Nik Iruña ez nuen ezagutzen. Nola ez zinen Donostira joan, hainbeste lagun eta bertan baldin bazen dituen?
No, Donosti? Bai, Donosti Gipuzkoa inguru horretan, ez? Bai, hor Aipatu nituen dituzu, lagunak hori da. eta horra joaten nintzen. Baina Iruñara etorri zara? Han zaretu nintzen Euskal Herriarekin edo Euskal Herriaren ideiarekin edo delakoa, eta Madrilen erabaki genuenean, pues hori inflexio puntua etorria zela, eta Madriletik ateratzeko, Ja. niz nintzen joango Leonera, edo Guadalajarara, edo Valentziara, edo Cáceresera. Ulertzen, ni pentsatu ateratzekotan Euskal Herria joango naiz, dakit zer dela eta. Nire aitak esaten zia, tiketan dago ahi, que pasta, que no sege, pues, nire arrasateko lagunak ere, pues, oparitu zian aikako banderatxo bat, eta ikurriña, eta bueno, pues, nire aita moskeatuta zegoen, en plan de... Ai, a ver si esos vascos, kontuz. Bai, baina, bueno, ni ere politikaren gaiarekin, bai, orain, ja, gaia ezagutzen duela, eta ni euskalduna naiz eta dize, arro eta... Bai, hori gero galdetzen didatenean ere, nire familia osoan, bai, mi hijo ha aprendido euskera, si habla, si es profesor, si tal, osea, esaten duten, behitu nire semea ze argia den, ze... Pentsa. Bueno, eta ez diazu azaldu zergatik, Iruña etzen nuen ezagutzen eta Iruñan bukatu zenuen? Lanean ari ginela, erabaki genuen batzuk, hola, zera, hippie bidaia edo tipiko horietako aspaldikoak, hori etorri ginen, eta etorri ginen Nafarroko Pirineora. Hori Nafarroa, bera, ezagutu lehenbiziko aldiz. Eta ibili ginen Elizondon, eta gizer, Otxagin, Zogaramurdin, eta zonalde zoragarria, marabila. Eta gero, neskarekin hasita esan nion, joan behar dugu Nafarroko zonalde horretara, ez dakit zer, eta opor batzuetan etorri ginen. Eta joan ginen Esparzako kanpin horretara, egona ginela ere Madrilgo lagunekin beste batean eta Madriletik hona etorri, kotxe batean, herriz herri, lasai, 20 urterekin, ardurari gabe ulertzen, marabila. Eta Esparza etorri eta, kanpinean geundela, kanpin denda izorratu zigun. Ara? Izorratu zitzaigun. Eta, en fin, ezki izan zen pelikula, porque izan zen montatu, ura egi, eta hurrengo guenan altxatu ginen, biribildu ginen, bolo batean, mundu guztiaren aurrean, hor, en plan de, hay mucha tormenta, si os ha mojado, digo, no, vamos. Izan zen, denda biribildula, tras, bota genuen, hola, zakarrontzia, eta lehen genuen. Eta, jarrota kalean dagoen, ostatu batera etorri ginen, Iruñera lehenbiziko aldiz. 2014aren, zera, abuztuan. Sumatu dezaket ja, Ez, baina diot, onatorri ginen kasualitatez, nahi gabe, eta kanpin denda izorratu zegoelako, en plan, pintoiak un kanpin, empapao, eta hormiga, ala, guazen irira. Ulertzen zen, eri, sobra, berdea eta hori, ikusteko oso polita, baina bizitzeko irritarra naiz. Eta orduan hori, etorri ginen ona, hartu genuen ostatua, gustora dutxartu, eta bapatean, hori, hemen, alde zaharrean barna eta, Iruñan nengoen lehenbiziko aldiz. Maite mindu zinen. Ez que Iruñak maite mintzen du, alde zaharrone gainera. Gustatu zitzaidan. Herri kutsua daukala. Bai, esaten dute, hau herri txiki bada eta gero dago Iruñako gainotzeko... Gustatu zitzaidan, bai. Hau ez da, Donosti da hiri txikia. Iruña da herri handi bat. Bai, hori da. Eta hori gero ezagutzen duzunean, iritzi hori baiestatzen duzu. Inolako errespetu falta ekin gabe. Baina da, Gijón da hiri txikia, Santiago da hiri txikia, Donosti da hiri txikia. Baina Iruña da herri handi bat, mundu guztia ezaguna da, ez dakit zer, anonimotasunik gabeko hiria edo ulertzen edo per group, ezagutzen zu mundu guztia, auzo bakoitza eta gero hemen atomizatu egiten da den alde zaharrean eta mundu guztia topatzen duzu, da herriko plaza bat bezala. Eta hori, nire asmoa jarraitzen zuen izaten, Donosti aldera, Hernani aldera, Gipuzko aldera, baina behitu, bai, noraino iristen zen nire okerra, esaten niola neskari, pero ¿cómo vamos a ir a Mondragón a trabajar si no sabemos euskera? ¿Cómo vamos a ir a Donostia a trabajar si no sabemos euskera? Eta esaten zian, ya, esaten. Es que ni para fregar vamos a estar allá. Zen garbitzen ari nintzela, hor Madrilen. Eta batean, Iruñera etorri da, ez da leku txarra ere, ulertzen, oso polita iruditu zitzaidan, eta oso... Hemen gustora goxoa, ez dakit zer alde zaharra eta esan nion. Hori abuztuan izan zen, viaje meteoriko pisuen bila, eta ez dakit zer, inmobiliara baten bidez, Madriletik Iruñera, etorri nintzen, ikusi nituen 4 pisu, eta batean, urriaren 4an hemen geunden. Tita, egin zenuten? Bai.
maite mindu eta onera etorri, Bai. Herria handi honekin. Neskak izan zean, venga, bale. Bale, ados. Bale, Iruñara etorri zarete ja, esan didazu gaur egun irakaslea zarela ere bai? Bai. Joan gaitezke zure eskola horretara? Bai. Bale, eta bidean kontatuko didazu pixka bat gehiago? Bai, nahi duzuena. Bale? Bai. Euskararen inguruan eta aipatu didazu. Hemen txobertan gari. Bale, guazen. Dani, aipatu didazu lehenago arrasatera joatekotan, euskara ikasi beharko zenuketela, edozein lekutara joatekotan, bestela ez da fregatzeko ere ez zenuketela lanik aurkituko. Iruñara etorri eta euskara ikasten hasi zinen orduan, edo nola izan zen historia? A ber. Edo nola identifikatzen zenun euskara, Iruña? Euskara esan behar nuena, alde batetik, nik Euskal Herria ez daki nola, ni euskaltzara nintzen, Euskalia maitatzen hasia nintzen, edo lagunekin hainbeste, dakit zenbat aliz etorrita ginen, baina nahikotxo, ez da 2 edo 3 aldiz, ez dakit dozena bat aldiz, edo maiztasun, urtean 3 edo. Ja, baina esan didazu Tolosako inautegitara, Hernaniko sagardotegik eta ez dakit zer, orduan giro horretan. Igual ere, nik Euskal Herria, nik uste apur bat idealizatuta nuena, euskarari zegokionez. Claro, zu Nafarroan zagutzen zenun bastan, esan diazu. Bai, baina zonalde, euskararen zuten zela, Elizondo batean, edo Zugarramurdi batean, edo. Eta orduan apur bat idealizatuta nuela, hizkuntzari zegokionez ere, nik uste nuen Iruña, Euskal Herria zela, edo Euskararen partea bezala, hemen jendeak euskara egin zuela, edo olako zerbait, edo ez da eremu euskalduna, ez nuen errealitate linguistiko hori ezagutzen. Nolakoa izango zen Iruña hizkuntza zegokionez. Ez dakit, gero ni filologia ikasten ari nintzen eta ez dakit hitz zalea edo literatura zalea edo... Ez dakit. Gustoko bintzat bai hizkuntzak, ez da? Bai, baina pentsatu nuen, printzipioengatik Euskal Herria euskaldunu egin beharko dut, hori zenta, eta gero zaletasunan, etorri nintzen euskara ikasteko kriston gogoekin. Madriletik, euskaltzale izateagatik, hona etorri nintzen, eta nik euskaldundu nahi nuen. Eta euskalduntzeko prozesuan hasi zinen? Bai, nik uste hori beti komentatzen du, nik uste literalki lehenbiziko, egin nuen lehenbiziko gauza esan zera, maleta utzi, etorri... Urrian esan duzu etorri zinela. Bai, maleta utzi eta euskaltegira joan. Galdetzera. Gero urrengo, justo urte hortan ja, ikan zera klaseak hasita zirela, ekan ere ez dakitzetan, eta nik uste lehenbiziko urtea esan nuen, bai. Nik uste lehenbiziko blank hori egon zera, lehenbiziko urtea ezin nintzela matrikulatu eta 2005an hasi nintzela. Lehenengo urtea eman zenun euskara ikastea? Ez, joan nintzen apuntatzera, baina eskolak hasiak zirela komentatu ziraten. Eta gogoan dut ikako miren horrekin solasten ari nintzela. Bueno, pero si llevan una semana, que tampoco habrán aprendido mucho. Hombre, pues estarán contando qué hacen hoy, qué tal, eta. Claro, niretzat kontatzea gaur zer egin duzun kontatzeko aukera eman baldin badu, olako maila beregatu baldin badut azte batean, pentsatu, nik asko egiten dut edo asko kontatzen dut, ulertzen. Zer egin duzu gaur? 30 minutuko solasaldia, ulertzen, eta pentsatu nuen. Hostia, ja badakit esaten gaur zer egin duten. No lo voy a coger, tal, euskara ere oso mitifikatua nuen. Atzera bota zinen pixka bat, hasieran. Hombre, pues hainbeste aldiz entzun da, Donostiko lagunak eta bezala, hainbeste aldiz entzun da, euskara ikastea imposiblea da, munduko hizkuntza zailena da ikasteko, nire lagunak darama 30 urte eta ez du ikasi, eta olakoak nik entzun da nituen eta pentsatu nuen ez. Prozesu hau, prozesu honi ekin beharra zaio, benetan fundamentuz, igual urrengo urtean egingo dugu, eta... Eta fundamentuz ekin zenion? Bai, beste baten batek baino fundamentu. Asi, eta tita, 3 urtetan okerrezpa naiz? 3 urtetan titulua. Oraindik ere jarraitzen dugu euskalduntzen eta jarraitzen dugu ikasten egunero, baina titulua ja esaten duena ustez euskaldun, zuk badakizu euskeraz, C bat hori, atera nuen 3 urtetan, bai. 3 urtetan, hori ez du edonork egiten? Ibilbide meteorikoa, bai. Horrek esan nahi du, klasetara bakarrik ez, zure euskalduntzen murgiltzea izan zela erabatekoa. Bai, nik bilatu izan nuen eta bai, erabat ez dakit, harrigarrian edo euskara friki izan nintzen eta
Madrilen euskeraz ari den, Iruñan barna euskeraz ari den madrildar friki hori bilakatu nintzen, bai, ni. Euskara ikastearekin batera, euskarak irikizizula ere ate bat, ez? Hor jende pila bat ezagutzen duzu. Sozialki, esan nahi du? Bai, bolada hortan izan zen, txalaparta festa, ez dakizze, mintzakide, euskaltegia, afaria, ez dakizze, izan zen mundu berri bat, ez dakit nola esan. Gustoko izan zenuena gainera, ez? Bai, baina ez dakit, niri gustatzen zitzaidana zen ikustea benetan euskalduntzen ari nintzela eta ikasten ari nintzela eta euskaldun ororekin ikusi nuenean nire burua, zehose ekoizteko gai nintzela, eta esan nuen, euskeraz ari naiz, estoy hablando euskera. Baina hor, prozesu horretan, hasiera batean lagun... Larrua utzi nuen. Seguro, baina esan nahi dut, ondoan zenitudunak ere bai, hasiera batean gaztelera mintzatzen zirena zurekin, batean zuk esatzen ez, niri euskaraz egiazu? Bai, claro. Eta beraientzat ere, ez? Ohitura aldaketa badago hor? Bai, eske gero hemen existit, lagun batzuekin oso ongi, ez dakit, zaki nola esan, nik egiten duan bezala, lagun batek esatik, orain dane euskeraz ikasten ari naizela eta orain mesez egin euskeraz. Bale, pues ya está, nik ez dut arazori txipa hori aldatzeko, baina hemen txiparen kontua ematen du paradigma kuantikoaren kontua, ulertzen, ezin da, ez dakit, eske gai hori, cuando me tocas ese tema, ulertzen, pues ez dudala ulertzen, euskerarekiko zaretasun hori, gero txipa aldatzeko ezintasuna baldin badaukagu. Jendeak esaten ziala, baina zuzen demora da euskaltegian. Ez, duela urte bat hasi nintzen, nola duela urte bat hasi zinela. Euskeraz ari zara, eta nahiko majo, eta maila polita, eta esan duen, bueno, pues vale, eta horrek motibatzen duen gehiago. Nik nire barnetegi propioa egin duen Iruñan. Nik ez nuen barnetegirik egin ikasle bezala. Zuk egin zen zurea. Lehenbiziko barnetegia izan zen irakasle bezala. Nire nintzen barnetegi batera joan. Claro, irakasle bezala, diozu? Irakasle bezala, AEK-ko irakasle bezala. Ibili da zara AEK-ko irakasle bezala ere bai? Hori zugu igual komentatu bai, AEK-an ibilintzen 2 urte terdi. 2 urte terdi irakasle bezala. Eta gaur egun irakasle zara? Hemen, San Francisco Eskolan. Baina hemen? Bai, LH-ko irakasle, bai. Joan gaitezke pixka bat zure, etzaitut ikusten irakasle bezala. Kokatuko zaitut barruan. Nire amak ere ez ninduen ikusten. Bueno, guazen pixka bat kokatzera eta... Bai, hemen, sartuko gara. Zu bigarren mailara. Bigarren mailara! Eta zu lehenengo mailara pasako zara? Ez. 5 urteko gelan. 5 urteko gelara. Eta lore direkin egongo da, claro. Lagunak ikusi dituzte telebistan eta hori bideodeietan eta horako gauzetan? Ja. Mira. Ja da pixka rollo, ez? Hobe da hemen eskolan. Lagunekin jolasten. Jamia ez pentsa gu ere aspertuta gaude, Guk hitz egiten dugunean gure aurrean oso aspertuta gaude, ez pentsa. Guk ere nahiago dugu zuekin egotea eskolan. Hombre, bai. Eskolan gaude, zure egunerokoa... Hau 3. mailako gela, Marisolen gela, bai. Marisolen gela, ez da Daniren gela, baina hemen aritzen zara. Bai. Irakasle zarelako, musika irakasle eta... Ez, nik musikako plaza atera nuen, eta musika irakasle bini naiz urte asko, baina badaude profilak edo akreditatzeko prozesuak, eta nik badaukat, ega edo baliokidea izateagatik euskera irakasle izaten naiz gaztelerazko eredu horretan, ereduan, eta gero ingleseko profila ere badaukat.
Orduan... Chico pa todo, esaten dena? Bai, hizkuntzekin trebea, eta ez nuen uste, Eta oposaketak euskaraz egintzen ditun? Bai. Nik atera nuen ere funtzionario plaza, zera, D ereduan, musika espezialitatean, osea, ongi informatua zeunden, baina gero musikako plaza hori ere, azkenean, bilakatzen da bakante bat, edo gero leku aldatze lehiaketan egiten alduzu edo inglesa, edo generalista esaten dela tutoria izateko, eta orain A ereduan, San Francisco Eskolako AG ereduan, gaztelerazko ereduan, euskera irakasleari naiz. Eta guzti hori, zuk lankideak dituzu, bertako lankideak izanen dira gehienak, nafarrak jaiotzez izanen direnak. Bizkaitarren bat kolatu egiten da, horti, bai. Bueno, Madrildar bat kolatu dut bezala. Atzerritarren bat, bai. Eta, beraiek jakiten dutenean, zure jatorria zein den, eta euskara horrela hitz egiten duzula, eta titulazioarekin, eta... Ez gainera oso kuriosoa da, porque nahi ala ez, gaztelerarekin azentua dela edo ez baina euskerarekin horrelakoa da, ulertzen, euskerak ekoizten dugun euskera horrek definitu egiten gaitu, automatiko. Zuk ikusten bali baduzu norbait esaten duela dot, txagu, ez da ez betzu, Bizkaialdekoa, det, degu eta halako gauzak eta oso elegantea hemen Nafarroan bizitzeko, esatezu, hau Donostikoa da edo Gipuzkoakoa da, edo gan, edo fan, edo olako keriak, eta, claro, jendeak ikusten nauenean, edo neusken zuten duenean, edo denarakoa, jendeak inondik inora ez du uste. Madrildarra izango naizenik, edo inkluso euskaldun berri izango naizenik. Dani, zuk euskaraz pentsatu, amestera, horretara iritsi zara? Bai. Bai, ez da? Bai, baina gogoan dut, Irlandan geundela hor akademian eta tipa bat altxatu zela. Ikasten ari naiz, ya estoy aprendiendo, porque hoy he soñado en inglés. Eta nik pentsatu duen. No, calla, porque akademian botatzen duzunagatik antzematen da ez zarela ikasten ari. Bai, nire ama hizkuntza gaztelera da, eta jarraitzen du gaztelera izaten. Gazteleraz askoz maila gehiago izango dut beti, ez dakit, idazteko orduan inolako zalantzari gabe, askatasun hori, pentsatu gabe, hiztegi jarioa, esamoldeak, eta gero hitz egiteko orduan, orain inglesa berritzen ari naizela, euskeraz lan egiten dudala, eta erdera zarra naizela, nahasketa bat, ez dudala ongi egiten, irudietako, ez da, batez ere, ez dudala ongi egiten. Ez, baina nahasketa datorrela, lagun batek, Lizarrara joaten ginen eskolara, eta lagun batek esan zian, bai, eske zaila egiten zait, dani jarraitzea iruzkuntzatan, hola, nahazita, ingleseko esamoldeak, euskeraz egiten, baina erderazkoak ere, baude gauzak ezin ditudanak euskerak esan, eta erdera jo behar dudala. Gero gauza batzuk inglesez ateratzen hasiak direla, ez dakit. Nik uste jendeari arraro egiten zaiona dena, olako jarioa edo euskaldun osoa izateak. Horrek harritzen du jendea. Madrildar bat euskaldun osoa bilakatzea. Zuk imaginatzen duzu zure burua gaur egun hemen bizitzen, baina euskaraz ikasi gabe, euskaldundu gabe? Ez. Ez. Zuk garbi zenuen eta gainera aipatu duzu. Nahi nuela, baina, klaro, hain aurreiritzi handiak nituen, euskerarekiko aurreiritzi handiak, nik enekiela... Ez zenun imaginatzen hori. Nik esaten nion eskari, bueno, yo voy a probar. A ver si se puede, porque claro, olako bazkari batean, hola, eta, pues un amigo mío lleva 20 años y no se ha aprendido el nor y nor, eta gero ja, hola, pues ja, gortina hori kenduta eta ariak ikusitata, esaten zuen, zure laguna probablemente alfer gorotza da, eta ez du praktikatzen, eta gustatzen zaiona da, sagardotegia, eta arroia eta kubata gintza, eta bertsoafaria gustatzen, baina euskera ez. Horregatik ez du ikasi, porque nor y norkori urte batzuetan hartzeko aukera dago. Eta Dani, zuk ulertzen duzu hemengoa izan, Nafarroan jaioa izan, eta euskaraz ikasi nahi ez izate hori? Bai. Ulertzen duzu? Bai. Nik hori toleratzen dut. Oso argi esan da, me mojo. Nik ulertzen dut hemengo norbaitek euskara gauza arrotza bezala ikustea. Toleratzen dut.
naiz eta euskera linguaena barrorun dela, osa ulertzen, osa esatuzu bai, zuk zure herriko hizkuntzarekiko ez duzu inolako interesarik. Bale, hori toleratzen dut. Toleratzen ez dudana da, gure aldean daudenek ez ikastea. Hori ez dut toleratzen. Eta gero eta intoleranteagoa eta exigenteagoa bilakatzen ari naiz horrekin. Euskaldundu eta euskeraz hitz egin, eta gero seme-alabekin euskeraz egin, eta gero seme-alaba horiek gero eta naturalago egingo dut euskeraz, edo ez horren arrotza, osea, diruak dirua dakar, pobreziak pobrezia dakar, euskerak euskera dakar. Gauza pila bat ditut zurekin oraindik hitz egiteko. Saio honek ez digu ematen gehiagorako, bigarren baterako utzi behar dugu. Serie bat egiteko. Bai. Baina eskatu behar dizut gauza bat. Hemen hizkuntzarekin ari garela eta denei eskatzen dizuedana. Euskaraz hitz gogokorik baduzu, esamolderik edo espresioren bat? Bai, mira, lehenbiziko aldiz ibili nintzela Zumbilla aldean, Malerrekan. Malerreka ez dela bastan, por cierto, nik esaten nuen, hemen bastan aldean gaudela, eta menudas me caían. Pues hori, Malerrekan ibili nintzenean, konturatu nintzen euskerak, bertako euskerak eta euskarkia garrantzia dutela. Barkatu, jarri hor eta itxoin pixka bat, eta umeak, eta etortzen zen Josefa eta zaten zu, patu hor eta espetu pixkot. Eta umeak automatikamente hor pareta esan ez, Josefak badaki. Hor topatu nintzen gero urteak pasata, Donestedeko lagun bat, Donestedeko lankide bat, zalantzarik gabe edo dudarik gabe esan beharrean, dudik gabe esaten zuena. Eta esaten zuen dudik gabe, berak beti arrazoi esaten zuenakoan, eta bai, esamolde hori dudik gabe, hori da oraindik nire euskera zera normalean txertatzen duan esamoldea, eta jendea... Arbelan jarri guzu, mesedez. Bai, benetan, beharra dago, venga. Hor geldituko zaigu. Dudik gabe. Dudik gabe. Orduan, hizkuntza, taula gaineko hizkuntza garbi zegoen, euskara izan hartzuen. Bai. Baina egurre taldean, taldekide guztiak etzen ekiten euskaraz. Ez. Baina mundu guztiari oso ongi dutu zitzaion. Nik komentatu nien, hemen Euskal Herrian talde bat dira izatea, nik nahi dut talde euskalduna izatea. Eta Madrileko euskalduna hartu zenuten. Eta gainera, ez dakit, orduan ja ika egiten zenuen edo euskaraz, eta gainera... Sartzen hazen nintzerazte. Bai. Zeu sarta den, gure pitxo. Bai.